Ya está hecho. Ya está hecho. Zumardiko elkarteak antolatuta, batzokiko kultur taldea. Eta, da, 3. urte antolatzen degula lehiaketa hau, Hondarrabiko baserritako babarrunak edo lekak, eta Hondarrabiko elkarteak. Hoi da, baldintza bakarra, epaien maila, hemen ikusten dugun bezala, kanpokoak dira, ez di herrikoak, orduan da pixa bat, herriko produktoa, baina kanpoko epaiarekin kontrolatzeko. Aurten 3. urtea da egiten degula, aurten oso berezia gurentzako, duela urte bat Jose Ramon Muturria joan zitzaigulako, beha izan duzen ideia honen buru belarria eta zuen aurrera, eta da berari omenaldi handi bat, edo txiki bat, edo beha merezitako omenaldia. Eta esan hori, eta ikusitugu, 16 kasuela ezberdina hondiela, 11 elkarte, 11 baserri, hortaz, nik uste dut oso ondo, eta gure herriko babarrunak kontrolatu, berreskuratu behar deula berri dira. Lapitzek atea zoen reseta bat, nik aurkitu nuen, eta esan, hau horrela beharko luke, babarruna, tipula, ura eta olioa. Orduan pixka bat horren arabera resetaen, eta ikusten ditugu nolako plateak atatzen dien, babarrunak antzekoa die, baserri ezberdinekoak izan arren, baina egia esan ondo, konten. Oso giro politia eta gainera, aurten nola memoriala zan, unkigarria ere. Bai, lagun asko etorria eta, azkenian, eguraldia lagun, oso ondo pasatzen. Pixka bat nik gordetzen dut sekretua zein dan zein, jasotzen ditut platerak, eta eramaten ditut epailen gana, eta dana sorpresa izaten da. Inork ez dakiz, zenbakia dakan, eta horren arabera, askozaz, ez dakit, bidezko goa. Orokorrean oso maila ona, produktotik hasita, eta gero nola prestatu duten. Oso orekatuak, bai koipe eta gatzeagarekin, eta benetan, edozen etxeta edo elkartera emateko kazuelak disfrutatzeko, oso ondo zeuden. Gure lana izan da, bereiztea abertzeinek irabazten duen, baina ondo izan da, erreza izan da, danok erreza doztu dugu emaitza. Ongi etorriko oparia dute eta darran... Azkenian, bakoitza ditun trukuak, eta gertatzean gauza, adibidez, suri gabe gelditze gala eta horiek adibidez, emati jote toke bat, barnei, eta hori izan da ustez gure sekretua. Ura, tipula morea eta gatza. Da demora asko erosten. Poliki pit egiten. Eta horrekin irabazten da behar dena, ezta? Bai. Eta batzokian, bazkari. Eta bazkari bat, batzokian. Has ganado el concurso, ¿cuál es el truco para hacer unas buenas babarrunas? Joder, pues tiempo, paciencia y no sé, mimo, yo creo. Te hemos visto sorprendido de que habías ganado, no sé si te lo esperabas. Es que es la primera vez que gano en mi vida un primer premio, entonces, joder, me ha llamado mucho la atención y estoy súper nervioso ahora mismo. Sí. Ahora cuando llegues a casa te dirán, nos tienes que cocinar babarrunas. No voy a ir a casa porque voy a comer con mis amigos aquí, como aquí con ellos. Sí. Pero cuando vuelvas te dirán que les tienes que hacer unas buenas babarrunas. Ya suelo hacer en casa, pero yo creo que como esta ninguna, vamos. Eta ya,